Zorionak, bigarren postua gaurkoan zuretzat, taldeak garipena lortu du Lucas Towersekin, zuk tropelaren esprinta irabazi duzu, taldeak biken egin du gaurko lasterketa, iesaldien ere presente izan zarete, oso ondo gaurkoa. Bai, egiza esan, hasieratik gero handu karreria nahiko kontrolauta, lau sartu eskapan eta gero Lucasek bakarrik aiekea lortu hau, eta nik uste dut karrera perfektuan jola. Iaz kajak erakutsi zuen lasterketak nola ez diren lehiatu behar hemen lauki zen, gaur kontrakoa. Bueno, nik aurreko urtean enegoen, así que ez dakit, baina gaur bentzet kriston karreren jo, así que posik. Oso ondo ari dago taldea, indartsu ari da, laboral eta finisher eta beste hainbat talderi aurre egitea zaila bada ere, erakusten ari zarete, garaipena lortzen ari zaretela, garaipen dagoeneko Euskaldun txapelketan, ondo. Bai, bira hasi du Ereñon da hemen, gero Alesekin Guadalentinen eta egiza esan nahiko ondo hasi gara, eta berrola jarraiketan du. Bihar gorla, hitz handiak dira horiek, baina ondo ezagutzen duzu errepidea, jaitxerak ondo ezagutzen dituzu, eta badirudi gako izango direla, oinonditik pasatak azterketa berezia eta gakoa. Bai, etxean doan, beti entrenak duten bidetatik, eta bueno, ilusioa egin da, onke ez izan etzat karrera egokixena, baina bueno, disfruta bengo bentzat. Zorionak. Eskerrik asko.